Beñat, eta gaurko gaia borobiltzeko errematea dakargu Jean Barbierren Biarres eleberriarekin ikusten dut gainera ez duzula liburua lortu. Bueno, ez da liburu erresa aurkitzen eta horretaz gain bi liburukitan argitaratu zen, ez? Orduan kasu honetan egin duguna izan da klasikoak.armiarma.com webunean sartu eta han klasiko mordoa dago. Denak. Denak. PDF-an eta orduan ba hortik hartu nuen eta irakurgailuan irakurri dut. Zer da liburu hau, prezeski? Bueno, da, ohitura eleberri bada, Joan Barbierrena, Biarres izeneko esan bezala, eta kontatzen du ba, senpereko Biarres izeneko pertsonaia baten bizitza, nolabait. Lehen liburukian batez ere hango ohiturak, horako nobeletan gertatu hori den bezala, ohiturak ba, denak oso euskaldunak, hau da, pilota, musa, Eliza, hau da, euskaldun, fededun, arketipoan sartuko litzateken bizitza bat kontatzen digu. Baina, liburaren berezitasun nagusienetako bat, esango nuke nagusia ezpada, da, ba, lehen liburukiaren bukaera aldean, lehen mundu gerra pizten dela, eta ondorioz, ba, Biarres gerrara joaten dela, eta bigarren liburukian kontatzen duna, hain zuzen da, ba, gerrako ba, ibilkerak, Biarresen ibilkerak. Intzireka, txistuka basoan soldadu tren luzea, suge handi bat iduri, Abostuko kanpo ederraren erdian. Han urrun, Larrune mendia bere sorbalda goititu zari zen. Eskubaldun soldadu gazteak egina ahala luze ikusi beharrez oraino, etxai iguinari buruz zoazila. Eta Larruneri bea, isil-isila basoan, Biarres ere. Han mendi handiaren oinetan, ibar mutur batean nigarrez utziak zituen bere ama, bere arreba, bertze ama bat oraino. Egun batez behar bada, haren ama izan entzen ama bat. Jainkoak hola nahi balin bazuen segurik. Jean Barbier zer izan zen bere garaian edo ze motako idazlea da? Ba, hor jotzen da ba, batez ere ba, ohitura eleberri horien idazle nagusienetako bat, Txomin Agirrerekin bezala, baditu eleberri gehiago, gehienak iparraldean bueno, kokatzen dituenak eta hango ohituretan oso elizkoia, oso katolikoa eta hori nobelan antzematen da gehiegi esango nuke, oso fedez goiti bera inguratutako novela da. Baina esan bezala, bere nik esango nuke euskal literatura pasa baldin bada, hain justu Biarresen gati dela, eta lehen mundu gerra deskribatzen duelako bere garaian, hau da, gerra jaso eta 10 urte gutxi baina gutxiago da. Orduan, da liburu bakarra lehen mundu gerraz ari dena. Eta formaldetik beraz, ezer apartekorik ez, ez? Ez, bueno, oso forma lineala du, gainera, Euskalduna aldizkarian argitaratu zen eta horren kasoietan gertatzen den moduan ba, kapitulak argitaratzen da eta kapitulu asko nahiko reiteratiboa dira. Ez? Hau da, osotasuna gero bihurtzen da, orduan askotan ba, bi kapituluetan ba, gauzak errepikatzen dira, ari apiska galtzen da, ez dauka ari oso indartsurik eta zentzu hortan ez da novela oso gaur egun irakurtzeko agian. Eta hizkuntza aldetik, zehen da, harritu nintzen ni duela laupa bost urte, Zehaskako kolegio batean, ikaslei Barbierren testu bat, eman zieten, buruz ikasteko. Eta Neronek ere nuen lortu buruz ikastea, egin baitzitzaidan arrotz. Bai, Lapurteraz idatzi dago, garaiko Lapurteraz. Gero, esan barra, olako liburuetan ere edizioaren abera, oda gero editatu egiten dira gaur egungo grafietara, eta bar, orrun batzutan edizioaren arabera zailago edo erresago izan daiteke. Edizio hau ezait bereziki zaila iruditu, baina bai agia ba, Lapurteraz idatzia dagoela eta ba, normala den moduan ba, egoaldeko ontzat gian idazkera nahiko arrotza ere badela. Eta nork irakurri behar du liburu hau? Bueno, nik esango nuke batez ere ba, bigarren liburukia dela interesgarria. Hau da, nik zuzenean gaur egun gomendatuko nuke bigarren liburukia joatera. Hain justu orduan azten delako lehen mundu gerra eta hor kontatzen dira ba,
Bale, mundu gerrako ba, batalla nagusiak, eh? Som eta hoiek guztiak. Peruarenaren bidetik ordua. Bai, bai, bai. Eta lehen liburukia, ba, esan bezala, oso novela, ba, Txomin Agirren estiloko novela bada, agian grazia gutxiago zidatzia orduan, nik norbaiti gomendatzekoetan, bigarren liburukia zuzenean irakur dezala, eta, bueno, ba, goza ezalango gerrako historiekin, alba da. Eskerrik asko, Beñat.